Kaixo guztioi eta ongi etorri bideo berri honetara. Ni Julen naiz eta gaurkoan League of Legendsekin jolastuko dugu. Esan behar daukat ez naizela oso trebea joko honetan, ez daramat denbora asko jolasean, baina, behintzat, 19. mailan banago. Honen helburua da, borrokatzea, partida irabazteko. Eta listo. Joko honetan, pertsonaiek aurrera egin behar dute hor agertzen diren 3 bideetatik. Goitik, erditik edo behetik. Eta hor, hil beharko dituzte beste taldeko kideak, eta apurtu beharko dituzte hainbat dorre iritsi arte beste taldekoen gunera. Eta hor, han bertan dagoen nukleo apurtu beharko dute partida irabazteko. 5 pertsonaik beste 5 pertsonaien kontra borrokatzen dute. Izan alda 5 kontra edo beste partida batean 3 kontra. Eta horretarako, hainbat obietu eros daitezke, beste hainbat izaki txiki hil, eta ez naiz enroiatuko eta ziurrenik gainera jokua ezagutuko duzue. Beraz, hasiko gara. Lehenik eta behin nitxaron behar dugu, konektatzera eta ea norbaitek gurekin jolastu nahi duen. Eta baiet ez perdut, bestela ez da bideorik egongo. Nik Ezreal izena duen pertsonaia aukeratu dut, asko gustatzen zaidalako bere estiloa, eta egia esan, jolasterako orduan nire ustez nahiko ona da ere, bai. Eta hemen ikus dezakegu kargatzeko menua. Hemen goian agertzen dira gure taldeko partaideak eta hemen behean kontrakoak. Gaude hemen eta berriko dut. Eta jendari nago diot. Eso es una pieza de museo. Eta, erosiko ditut doainik no me chivaré. Landaretxo hau eta espata bat hartuko dut. Hau. Gauza da, hasieran hartu behar ditugula zenbait obietu, edo obietu bat edorrela, gero beranduago obietu hori hobetuz joateko. Jarri hemen. Estoy como pez en el agua, luchando contra el mal. La vida es bella. Se han generado súbditos. Eta badadago bat esan taldekoak, eta hauen kontra egin behar dugu. Gauza da, egin behar ditugula, igo behar ditugula mailak, gure pertsonaia indartsuago egiteko, eta beste taldekoak lehenago jo ahal izateko. Orain 2. mailan nago, eta horrek esan nahi du, beste gaitasun bat izan aldu dala. Eta horrean ikusten duzuen dorrea apurtu behar dugu beste taldekoen basean edo beste taldekoen lekuan sartu alizateko. Ikun hautela. Txikitxo hauek deitzen dira, deitzen diegu minion. Antza daukatelako Minion pelikulako pertsonaiekin, horretik ditzen dira Minion. Eta hauek hiltzen baditugu, dirua lortzen dugu. Hor behan ikusten duzue oraintxe bertan, 1000 txampon dauzkatzen, 1000 tatiko. Eta horiek lortuz, lor ditzaket arma edo armadura gehiago. Hobeto esan da armadura askorik ez dagoelako honetan. Eta azkarrago jo dizaieket beste pertsonaiei, azkarrago mugitu daiteke, indar handiagoz jo, eta gauza horiek. Minion hauek hiltzen baditugu, hemen behan puntuak lortzen ditugu eta horrela maila zigotzen dugu. Aiztu, guztien zezu bakean, ez? Hil nau. Guazen berriro ere, lehengo tokira. Komenigarria da landaretxo hauek egin beko mapan zetik bat gehiago argitzen zen. Laster, 6. mailara hilko naiz, eta honetan lor dezakegu azkenengo botoia.
egeko gaitasuna. Eta hori da normalean erasotzeko boterik gogorrena edo min gehien egiten da. A ber, esan behar daukat gaur ez dauzkatala egun oso on. Bale, eta badaukat ere botoia. Cuando uno tiene talento, la suerte. Vale, hau, bosgarrenean dago. Boa, espera, ala, ya está, hau. Eskerrik asko. Ez dakit zergatik ere izan jolasten ingleski. Benetan. A ber, zuek, venga, ala, fuera, aspertzen egin nahi zuekin. Fuera, venga, ala. Hor badator Lux, Lux badator. Vale, eta nirekin etorri da, hau, ez dekidana bere izena, porque claro, es que nik joko nekako pertsona nire izenak ez dakizkit zentik dut baina, ala. Ez que pertsonaia asko dago. Eta... Zazpigarren maiara igot nahi zen bertan. Vale, eta... dorre hauek apurtu behar ditugu aurrera egin alizateko. Horrela, dorreak apurtuta beste taldekoen lekura joan gaitezke eta ustut, hemendik joan beharko naizela, orain segurtan. Ostra. Zerretik dago guztek emegaren. No. Ni erraiatu. Ni banoa, nire etxera. Desert Royal. What happens with you? Gure dorrea apurtuko dute, laster ez dagoaz haien kontra egitera, eta... Las remontadas imposibles. Vale, eta hartz hau niri jarraika ari da eta ez zergatik desagertu den. Baina ia hiltzen naute berriro, beraz, bazen berriro gure lekonetara eta erosiko dugu hau. Tu equipo ha destruido una torreta. Mesedez hartu bizitza osoa, igo bizitza puntu guztiak, eskerrik asko gero arte. Da la sensación de que el mundo se ha vuelto oso loco. polita dago guztia. Justo a tiempo. Gustatzen zait asko, zera, nola girotu duten lekua eta nahiko guai dagoela iruditzen zait. Bai, oso polita. Eta orain, zaiatuko naiz behera joaten, baina hor, kriston movida dago gertatzen bentsi bertan, beraz, igual hemendik egin nintzen. Venga, irantzaitu zen. Hora, ala, gero arte. Eta hartzen adarikatu hau ere, beste leku atera. Eta zu ere, kanpora, venga, fuera. Nada, ez zaituko maite hemen? Nada, no, ez que joango zait. Bueno, hil nau baina bintzat lagundu duen nire talekidari, edo ez. Ez dit lagundu. Errendizioa ez, mesedez. A ber, benetan guztiek esango zuen, bai, mesedez, ez zaitezten nioiz izan hain negatiboak. I won't play this anymore. Mesedez, ez, osea, ez egin honelakorik, porque, begira, hor behan daude, eta guri, eta ditu, baina, txiko, hor bat daude ere, orainik ez da partida bukatuko, bai, hemen daude, eta apurtzen ari da gure intrioa, eta nire apurtzen badute, dauditu dut. Eta, hau ez da munduaren alegera. Badakago oraindik irabazteko aukerarik, bai, begira. Hil pertsonaia guztiak eta oraintxe bertan egon naiz zoi laguntzeko amundu gardu dugu. Pues ya está, gardu dugu, lasai. Saiatuko gara irabazten beste hurrengo batean. Da joan nik nahi nuen bezala eta azkenean partida galdu dugu. A ber, niri joko hau asko gustatzen zait. Egia da ez dudala gehiegi jolasten, baina asko gustatzen zait. Claro, kontua da, batzuetan, badagoela joko honekin jolasten denbora asko daraman jendea, eta nik hoien kontra ezin dut ia ezer egin, porque eskerrik asko bideo ikusi izanagatik, eman like gustatu bazaizue, eta ez ahaztu, noski kanalera suskribatzen, eta hurrengo bideoan ikusiko dugu elkar. Agur!